Hasi da ofizialki 2017ko babarrun urtea. Astelenean egin dute Tolosako Emeterio Arrese Parkean aurtengo babarruna. Bertan, herriko eragile ezberdinek parte hartu dute. Babarruneko zen elkarteak, Laskorain herrikide eta Samaniego ikastetxeetako ikasleak, Gure Kaiola elkarteko kideak, Tolosaldeko sukaldariak, Uzturra zentroko kideak eta udal ordezkariak batu dira ekitaldian. Edurne Trantxok, Masterchef telebista saioko lehiakideak ere parte hartu du ereite ekitaldian. Babarrunaren aurretik, herriko ikasleek perla beltzaren inguruan gehiago ikasteko aukera izan dute kulturetxean egindako jardunaldian. Mari Carmen Iradik azaldu digu aurtengo babarrun urteak zein ezaugarri dituen. Gaur hasi gea, hemen Tolosako zelaitxo hontan, gure babarrunek egiten, aurrena lurra oso ondo prepatu dut, eskerrak ematizke, lurra prepatu dut, oso ondo da. Eta, bueno, egin deu, txuloa joan behar duntokin, karea bota deu. Babarruna jaiotzeko garailean, xomorruak ez ezan atakatu. Eta ikastolako eta umetxoakin, pixkat denak esperientzi pixkat izan dezaten, ikasi dezaten babarrunan berri, behak azeia jarri due, eta pistoloanen bidez, sartu deu lurrean. Oain gozbintzat, egualde ja badiru gure alde izango gara, zetikan lurra berotuta daude, eta ebi pixkat tartien egiteu, eta umedadi behar duna da babarrunak. Eta hortikan aurrea, espero dut urte hon bat izatea. Aurrena hasiera izatea eta hasiera mintzat egualdi hona ditu. Ja badaude toki batzutan jaiota, beste batzuk handik ereitiko daude, eta oain da gara ja. Ja maiatzan hasieratik hasi liteke egiten, eta esango dugu, baina San Fermina galde arte dela gara ja babarruna sartzeko. Eta geho hasiko geha, esolak, sariak, hartoa ja aurrena egin da egon behar du, toki batzutan hartuak egiten due, orduan behar du lagungarri ja gora juteko. Eta udan zehar, gora joangoa, eta bere prozesua hortik hasikoa, loratu, leka hartu, eta gero ja udazkenien biltzea. Udazkenien urri aldea, ja astea gara biltzen, eta esango dugu, santu guztienak alde arte, babarruna biltzeko garaia izangoa, egualdi ja lagundu dezala eskatuko dugu.